Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ni naiz, beratarra, 20 urte jut, eta guain udan uste dut gazte gehienen bizia eraunten dutela. Lan egiten dut Lesakako arrano ostatun, eta lan egiten ez justen ordutan ibiltzen naiz alikta salsa gehienetan. Bertxotan ibiltzen naiz, bertso eskolari baten naiz, eta hortan ere udan uste dut dela temporada bat edo nahiko kantatzen dena, urteko bertso egunekin konparatuta, eta gehien bat hortan. Gero ernaien ere militatzen dut gazte antolakundin, eta orduan udan ere saiatzen gara alikta gauza gehienak egiten. Ni ikasketetan naiz, Iruñan ikasten ari naiz, bigarren urtean magisteritza ikasten dutan, eta ara. Aukera ditugu beran? Kiroletan uste dut aukera nahiko, ni guantxe bertan nabil sobera, bino txikitan dagoela saskibalo talde bat dago, futbol taldea dago, korrika edo atletismo talde ere badago. Uste dut kultura arlun badagoela eskaintza handia ere bai, bertso eskola hor dago, da ni hortan ibiltzen naiz, dantza talde ere badago. Uste dut bai badaudela aukera bastante. Gaiaz berriz ere aldatzen, pixka bat, kirol kultura arloan, ze aukera ditugu, Kamon? Kirol arloan bada nahiko kanbon, bada ja kasik kirol guztiak edo ezagutzen ditugunak bederen, bada errugbia, eskubaloia, futbola, pilota, dantza, tenisa, denetarik. Golfa? Ez, golfa ez. Eta kultura arloan? Eta gero kultura arloan bada musika eskola, gero bada zinema bat, hemen Aiozegi langira da antzerki gune bat, bada gaztetxe bat eta saiatzen gira kultura berpizten ere kultura arloan bai, gauza batzuk ekartzen gaztetxearekin. Gazteek orokorrean nola ematen duzu denbora librea? Lehen erran bezala uste dut gazte gehienak bezala besta eta ostatun hueltan egoten garela, baina uste dut ere kirolak adibidez azken boladan nahiko titzen dula, eta gazte gehienak aritzen direla kirol inguru hortan, orduan uste dut ere kirola badela aisialdiko gaur egun aukera handi bat. Eta elkartzeko zoitura izaten dituzue? Bestan hueltan, eta uste dut gainera harreman gehienak horren ingurun egiten direla, hori igual ere bada hausnartzeko zerbait. Eta azkenin kanpora ateri eta modu batera edo bertzera egiten txezu harremana.
Orduan erraten duzu harremanak gehien bat bestan ere suertatzen direla. Nik uste bai, ez gainera azken pare bat urtetako bolada hontan uste dut hola suertatu direla harreman gehienak bestak klandestino horiek izan direla, bai, igual kuadrillakin puskatzeko edo kuadrillismo horrekin puskatzeko modu bat. Azkenin, ez, antolatzen zen dituen bestak klandestino hortan izautzen zen dituen, bueno, izautzen duzu berez, baina egoten zinen bertze gaztikin eta hola, eta nik uste hola indela. Ohikoa da, ez? Herrietan pixkat dena kuadriak eta adinaren arabera antolatuak egotea. Gero hau izan ere, herri txikitan igual hori ez da inbertze ematen, eta ateitzen zaren ostatura edo kanpora egoten zara azkenin herriko gaztekin. Uste dut, bera, Bortziritako herri haundina edo populazio behintzat haundina izan eta bai dagoela joera gehiago kuadrillismo hortara do, nik behintzat hola bizi dut. Uste dut alere, azken aldin pixkot aldatzen nahi dela, nahi dut pentsatu, nahi gustatzen zait kuadrillismo horrekin xetzia eta gaztik orokorin batera egote. Eta Beratarra, bertze ze lekutako jendearekin izaten du harremana? Uste dut gehien bat, bai, ikastetxik laguntzen dula ere bai, eta kokapenak Bortziritako gaztin hartin dagoela harreman gehiena erranen nuke. Ez dakit, nik pertsonalki igual lesakako gaztik indut harreman gehiena, ez dakit den lan egiten dutelako do, mino, bai, uste dut Bortziritako gaztin hartin harremantzen garela gehiago. Malerreka eta Baztanekoekin deuz? Ere bai, ere bai. Ez txugutzi barra parte bino gehien bat Bortzirik. Eta Pirinetako bertzaldekoekin, hau da, iparraldekoekin, badago norabaiteko kontakturik? Bai, uste dut, momentu puntualtan azkenin berako bestetan taola ikusten da iparraldeko gazte bastante gure joan izan gara sarako bestetara taola. Uste dut, nahi bino gutxigokoa dela harreman hori. Nik iparraldetik izautzen txusten gazte gehienak ez txut nire herrian kokapenagatik izautzen. Gehiago izan da, ibiltzen nahi zen mugimendutan edo izautu txusten gaztik direlako, unibertsitatein hueltan izautu txustelako, ez zehazki herrian kokapenagatik. Berriz ere aldatzen dugu gaiez, nola ez? Sare sozialetara jare pasako gara. Gaur egongo munduan, zure ustez, sare sozialek badute eragina handia? Bai, nik uste dut eragina auka ezina dela. Azken urtetan, urte gutxitan erranen nuke haunitz aldatu den mundu bat dela eta gaur egun gazte haunitzen lehentasuna edo erranen nuke sare sozialak direla. Mugikorrak kendu dio lekua zuzenean egote horreri? Bai, azkenin lekuak kendu, bai, gero ere da ze erabilpen ematen zaionez. Ni enago sare sozialen kontra, nik kontsumitzen ditut, orduan kontraenago, bainago erabilpen baikor baten alde edo on baten alde, eta uste dut gaur egun haun izan hori ez dela ematen. Eta zure uste zentzuk izango ziren, alde on horiek eta alde txar horiek? Bueno, alde txarrak ikusten direnak azken boladan ez, hortan denbora erabat ematea, gero kontsumitzen dena ere, zer den kontsumitzen dena, eta uste dut, berez, bai direla tresna bat egun funtzionatzen dutena gauza honiztan. Herri mugimendutan eta hola komunikatzeko, ez dakit, funtsezko izaten aldire gaur egun. Zaila da erabilpen ona edo ematen asmatzea. Ze iradokitzen duzu etorkizunera begira sare sozialei? Bueno, ikusita gauza nola dagoen, ez dakit sobera baikorra naizen, bino, bai saiatuko nintzen, eta uste dut badaudela modu on batin edo kontsumitzeko sare sozialak. Eta horren pedagogia eginezkero edo uste dut gauza baikorrak lortzen aldirela. Eta berriz ere gaiez aldatzen, ikusten duzu bezala etengabe ari gara gaiez aldatzen. Bestaz, zoitua izaten duzue bestagun batean? Beraz, lehenik, kanboajen artean gehienetan joaiten girelarik pesta batetarat, elkartzen gira pestetara joan aintzin, eta hartzen dugu kafe bat kanboko ostatu batean, zentralean.
Eta gero elgarrikin bagoaz pestetara, eta han tragoak hartzen ditugu elgarrikin, ostatu bagoaz. Dependitzen du egia handia den edo tipia den, eta gero bajean egoiten gira, eta goizeko 7 arte. Garrantzitsua lehenbiziko kafe hori, ez? Aguantatzeko gau guzia. Bai, gehienetan bai. Eta adibidez, kanboko bestetan ere bai, zuek iparralden hemen guk Nafarroan bezala, herri guztietan izaten dituzue bestak. Bai. Nola izaten da egun bat, herri bazkari egun bat edo zein izaten da plana? Bada elkarteen eguna igandean, eta hor da egun biziki alaiak, ajiketan, hainbat elkartek egiten dituzte gauza ezberdinak, bada presoen aldeko bazkaria, jeikadi dantza taldeak adibidez egiten ditu mojitoak, gaztetxeak egiten du puntxa eta garagarroak eta taloak, eta azkenean hor jendea elkartzen da, eta nahi duena egiten du, badira txarangak, eta giro hona da. Hor, pixkat, gogorazten dizu Iruñan zuk eraten zenuen giro hori jende guztiak kalean eta? Bai. Pestak direlarik, egiko pestak direlarik eta igande heldu delarik, bai. Eta, kanbotarren artean, herritarren artean, nola sortzen dira harremanak? Nola sortzen dira, alde batetik batzuekin sortu dira ikastolatik edo ikastetxeetatik, gero beste batzuk ezagutu ditugu komitean ginelako, beste ezagutza batzuk gaztetxeari esker, eta azkenean gaztetxea, komitea eta hola betiak emanetan gira, beraz, hainbat gazterekin gero badugu lotura, eta hola sortzen dira gure loturak jakimak da. Gu, Kanbon, badugu lagun talde bat, eta gira joaiten gira 20 urtetatik, 30 urtetara, eta denak elgarrekin egoiten gira, ez da adinez berdintasunik, zinez denak elgarrekin edozein adinukan. Harremanez ari garela, gaur egun oski, sare sozialek funtsezko bat dute. Zer egin dute, zure ustez? Badituz baute eragin ona eta eragin txarra ere bai. Gauza da, jakin behar direla erabiltzen ene ustez. Ongi erabiltzen badira, ene ustez ez da, nik pertsonalki ez dut gauza txarrik ikusten sare sozialei, gero badakit badirela puntu beltzak, baina ongi erabiltzen bada, Berezat, ongi izaiten aldira ere, gure egunero kotasuna partekatzen alda lagunekin komunikatzen alda. Gero ara ez da badakit zaiten aldirela arazo batzuk horrekin, baina... Zuk pertsonalki ze kontsumo mota ematen duzu sare sozialei? Nik erabiltzen dut gehiago jendeen jarraipena egiteko, harreman. Jarraipena egiteko, nik ene aldetik ez dut gauza handirik jartzen sare sozialetan, ez dut interes handirik ikusten hori, baina hori gehiago jendearen bizia segitzeko eta hola, kutzukatzeko. Eta YouTubeen bideoblogerrak, influencerrak eta jarraitzen duzu baten bat? Ez. Kanbon ez dugu influencerik? Eta ze etorkizun iradokitzen duzu sare sozialei? Ze etorkizun, baina ustez segituko dute sare sozialek. Gauza da, ustez beharko litzatekela, orain gerozta gazteagoek erabiltzen dute, eta ustez hori da lan jerosa dena ere. Ez dakite sobera nola erabili gazteetan, eta hori, ustez hor burasoek badute lan bat egiteko, deia hain gazte ez ukaiteko edo telefonorik edo sare sozialik. Eta bestenaz, ustez, gero handituta gauza positiboa izan daiteke guretzat ongi erabilia balin bada beti ere gaiten dut badirela puntu ilunak hortan, baina... Jakin dezan guraso batek ikasten ariena, zu guraso bazina, ze adinetatik aurrera utziko zinoke mugikora edukitzen? Galdera zaila. 15. 15 urte? Zaila, Bai, hola adin baten emaiteko ez dakit baina
batzutan ikusten dira ere txipi batzuk deia tabletarekin edo telefonarekin, eta pixkat horrek kezkatzen hau ere. Gutxiago molestatzen baitute, hola ez? Bai. Gauza handitzen zirelarik gero baduzu kontzientzia gehiago egiten duzunaz, eta hori gero txipia zirelarik ere gauzak fite joaiten aldira, eta ez duzu kontzientziarik norbait jazartu nahi baduzu, ez zira bortxaz ere oartzen egiten duzunaz, edo bai, ez dakit. Eta jazartua zirelarik zure garapena ez da fini, eta biziki gaizki jartzen altzaitu ere, beraz, deia aurren aldetik adinean pixka bat garatuagoa. Garatuagoa zobenean. Hola, behar ba, ez dakit. Orain pixkat kanboren inguruan galdetuko dizut, bera eta kanbok senidetasun harremana baitute. Badakizu, ezagutzen duzu herri hau? Bai, badakit zein den, naiz Aunistan izan du bertan, bino bai, badakitzen. Agian kanboren inguruan ez horren bertze, baina iparralderen inguruan agian bai baduzu, ez, informazio gehiago. Bai, egia da igual Aunistan dela ere informazio bat jaso dutena eta ez nik ikusi dutena dut. Uste dut Aunistan solasten garela muga inposatu ingurun, ni behintzat Aunistan eraten dut inposatutako muga, bino uste bino barneratua dugula inposatu diguten muga hori zentzu guztietan, eta uste dut horrekin puskatzeko beharra handia dagoela. Badago harremanik, Pirinetako bi alden artean zure ustez? Bai, badaude harreman bide desberdinak, gazte mugimendutan eta hola bai dago harremana, baina gero Aunistan uste dut ere bai, guk azkenen distantzi berera txugu jatxun Lesaka eta Sara. Eta uste dut ere bat desberdina dela Lesakako gaztikin dugun harremana edo Sarako gaztikin dugun harremana, eta nahiko triste ditzen zait, distantzi berera egonta hain harreman desberdina izatea. Agian, ematen du tonteri bat, baina mendiak berak, muga fisiko horrek eragina izan dezake ere bai? Izan dezake, baina uste dut ez dela hortik heldu harreman falta. Gehiago dela, azkenin ez, gure herria bitan zatitu baldin badigute, erabat baldintzatzen dula zatik eta horrek bertzik dena arataldera egin behar izate eta guk bertze aldera erabat baldintzatzen. Nola baita ere, inposatutako zerbait da orduan. Hoi da, hizkuntza aldetik hasita. Eta zuk ze irudi duzu, iparralderen inguruan, iparraldeko gizartea, gazteriaren inguruan? Uste dut, nahiko egoalde zentrista garela hemen, eta igual Aunistan hitzetan erraten dugula iparraldia ez, hor dagoela eta gero praktikan falta zaigula Aunistan, eta igual ni naiz lehenbizkoa beti egoaldera titzen dutena. Uste dut iparraldea eske bertan dagoela, jatxun gure herrien dagoela, orduan ez dakit aitortu hartzaiola ere azkenin gure ondoko herria dela eta Aunistan azten zaigu. Zuztu duzu, desberdin bizi garela bertako gazteak eta hango gazteak, iparraldeko gazteak? Desberdin bizi, uste dut azken boladan ere orokorrin munduko leku gehienetako gaztik bizi nahiko antzekoa eraunten dugula, eta, klaro, desberdin biziko garela, baina desberdin bizi garen bezala Lesakako gaztik eta berako gaztik bertze gauza batzutan. Ez da aitzakia ditzen edo desberdin, joera desberdinak ditugula azkenin, desberdintasun hortan dago, ez? Edertasuna ez dakit. Zer gustatuko zitzaizun galdetzea, hobek ezagutzeko, iparraldeko edo kanboko bateri? Berak nola bizidun, hegoalde eta iparralde harreman falta hau eta ze egingo luken aldatzeko. Galdera ona? Antropologa bat bezala. Orain, erran bezala, Nafarroa eta iparraldeko senidetasun harremanetan oinarrituta dago saio hau. Kasu honetan saioa bera eta kanboren inguruko saioa da. Aipatu duzu momentu batean, beratik pasatzen zarela,
orduan, ulertze dutan egona zarela. Hore, eman duzu buelta bat, ezagutzen duzu pixkate bera? Ez. Orduan kotxez pasatu zara, ez? Bai, egin nuen ikastaro bat, 3 astekoa berako ikastetxe batean. Rikardo Baroja ikastetxean, eta beraz pasten nintzelarik ikusten nuen hori. Baina bestela ez dut sekulan, ez nahi sekulan gehiago... Inoiz ez zara egon parrandan, ekitaldiren batean... Ez. Eta ze irudi duzu Nafarroko herrien inguruan? Pirinean leko bertzemu horren inguruan? Bedeia baztanen inguruan, atxemaiten dut hango guziak biziki euskaldunak direla, den euskaraz egiten alda edozein pertsonarekin, beraz hori biziki ongi atxemaiten dut. Eta gero, biltzen zirelarik Iruñatik, gero eta euskara gutxiago entzuten da. Banekien euskara ez nuela hainitz entzunen Iruñan, baina ez nuen uste hain gutxi entzunen nuenik. Hainitz espainola entzun dut Iruñan, egon naiz 2 urtez eta espainola niretzat nagusitu da. Eta gerozta hegoalderago joan eta gerozta okerrago egoera. Pirineoetako mugak badu eraginik harreman falta horretan? Hene ustez bai. Begia ezan, Iruñan egin ditut lagun batzuk, lesakakoak eta hola, eta azkenean oartzen naiz hemendik ez dela hain urrun, 20 minututara gira, baina iduritzen zait muga bat delako, iduri duela dela muga pasa ezin bat, eta azkenean ez dakitzen bat hilabete, ez ditudala ikusi lagun horiek bakarrik Iruñan ikusten ditut, jakinez, hemendik 20 minututarat ikusten nituzkela. Desberdin bizi gara alde bateko eta bertzeko gazteak? Bai. Hene ustez bai. Zer zentzutan adibidez? Ajuntez berdin. Besta egiteko 2 manera ezberdin dira, ostion aipatu dudan bezala, bizimoduak ezberdinak dira. Han poteuak hartzen dira hainitzetan, zazpitan ateratzen dira eta ostatu joaiten dira poteoak hartzera. Hemen hori ez da bat ere egiten, joaiten zira ostatu batetara, ostatu horretan egoiten zira, eta gero abian zira diskoteka batetarat, eta horretan gelitzen da afera. Atal honekin bukatzeko, zer gustatuko litzaizuke galdetzea berako bateri? Nahiko nuke joan berako pestetara, ean balio duen joaita eta ean ongi diren. Zuk besta aguniz maite duzu, eh? Bai? Orain bukatzeko, zure ustez, berako txokori politenak, zeintzu dire? Orokorrin herria. Nik uste, nik behintzat haunitz matxe dut, eta uste dut herri ederra dela. Nahiko ohikoa da erratia, baina, Altzateko zonaldea uste dut nahiko polita dela eta enkanto handia dula. Ni Lizunagaldera bizi naiz, eta uste dut Zi auzoa eta Lamixeneko zatia ere agitze ederrak direla, eta honiztan igual herritik pixkot aparte gelditzen direla, naiz eta bertan dauden. Eta uste dut berara torrizkero bisitatu beharreko lekua dela. Urteko egun seinalatuak zeintzu dire? Guain heldu direnez uste dut bestak, abuztun 2tik 6ra, mundu guztia gonbitua etortzera, eta gero azkenin bertzerritan bezala Eguberrik, Inautik, badaude egun seinalatu ohiko horiek edo. Kontuz manz, hemen deialdia zabaltzen baduzun, xalako milioika ikusleak etorko dire, Tortzea lasai. Eta kanpoko bateri, ez duena bera ezagutzen, zuk zer kontatuko zenioke zure herriaren inguruan kontu mateko zein den duen xarma? Uste dut herri bat dela nahiko luzia dena. Ez dago bertze herri bezala plazan ingurun eraikia. Uste dut merezi dula herri guztia zeharkatzea nahiko diferentzia delako. Uste dut ez azkenin plazako zonalde hori, Altzateko zonalde hori, Lamixeneko badula desberdintasuna eta
txokopolit desberdinak ondun, eta gero inguruko mendik ere eta kriston parajik daude, orduan gonbituko nun ere mendi huelta polit bat izera. Ja, herrian zara, aurketzen dituzu euskalki diferenteak? Ez nuke erranen hain bertzerako denik, Eta, bueno, kanpoko lagun bateri bai, ze etortzen mazen bertara eguna pasatzera, eguneko ze plan proposatuko zenioke? Goizin mendi bueltaxka bat edo, gero herriko ostaturen batin edo bazkaldu edo trago bat hartu eta seguro atxaldin zerbait izan entzula egiteko, hemen jendia mugitzen da. Bueno, orain bai bukatzeko, zure herriaren inguruan informazio gehiago edukitzagatik, zure ustez, kanpoko txokori politenak zeintzuk dire? Beraz bada auzo bat dena Paskaleko auzoa, hemendik 10 minututarat. Gero hemen, haioze Sokopolita da, gero bada Ursuia mendia, hortik ikusten alda kanbo guzia eta itxaso arte. Zer bada besterik, eta hori, hala. Ez da gaizki? Urteko egun seinalatuak, zeintzuk dira? Kanboko bestak. Noiz dira? Asteburuntan. Oi, ba. Agogilaren 5-etik 10erat. Eta gero, euskal pastela hemen ezaguna da, baina eta bada pesta bat egiten dena, ojenkari. Bueno, eta zer kontatuko zenioke kanpoko bateri, noski inoiz ez dena egon bertan, kanbon, kontu emateko zein den duen xarma zure herriak? Bere inguru giroa biziki polita da, badu itxasoa hemendik 30 minututara, mendiz inguratuak gira, sartzen girelarik kanborak badira pentzeak denetan, momentukotz. Eta biziki polita da, gero hemen sortua naiz, hemen bizi naiz duela 20 urte, beraz badut atxikimendua kanbori, lagun guztiak hor ditut, eta biziki polita da. Eta egun bateko plan bat proposatu behar bat zenuke, eguna pasatzeko, zen izango zen? Goizean kirolaria bada pertsona joaitea Ursuia mendira, hora ez du sobera bero egiten, mendira joaiteko. Gero behaten aldun zentralean, da kanbonen ostatu bat, edo pilpilen etxean. Gero atxaldean bero iten badu behikara joaiten alda. Eta gero atxean nun jaten aldu kanbon. Badira edo pizzak, pizza honak, pizza amian, edo burger shopen. Eta zurekin besta batekin bukatu beharko da, nola eta joatar gara? Eta gero, dependitzen du ze egitako pestak diren, asteburuntan nahi badu, eginen ditu kanboko pestak enekin. Ederkiekin, mila esker gaurkoan zure berako herriaren inguruan informazio guzti hau emateagatik. Eta, mila esker haunitz. Zueri. Ongi segi. Berde. Aio. Ederki Araia, honekin amaiera ematen dugu saio honeri, elkarrizketari. Mila esker haunitz gaurkoan zure herriko bateak irekitzagatik, eta bertze bat arte. Bai, esker zuri. Aio. Aio.